Izarbeltz Ateneoaren ibilbidea ezagutzeko Bilboko DDT gunean egin du hitzordua Kepa eta Andonirekin. Gure musika eszena biziaren oinarriak dira Izarbeltz bezalako gune okupatuak, eta liburu baten bitartez aldarrikatu nahi izan dute hori. Izarbeltz Ateneoa 2006an okupatu zen espazio bat izan zen, 2017raino iraun zuena, 20. mendeko Ateneo libertarioak referente hartuta Bilboko langile klaserako esparru politiko bat izan nahi zuen, formakuntza integralerako esparru bat, eta hortik aurrera ere auzoan zeozer pizteko puntu bat, zen nahi zuen espazio bat. Bertan bazegoen liburutegi bat, sukaldea, gimnasioa, taberna ere bat bazegoen, gero formakuntza desberdinak egiteko gela eta tresna desberdinak jasotzeko gela, eta baita ere talde lokalak. Non frigorifiko moduko gela batzuetan zeuden, ez? Porque hori, esan behar da, Izarbeltz izan zela, haragia mozteko eta biltzeko frigorifiko handi bat, oskailua, vamos. Gune okupatua zen Izarbeltz, ez ordea gaztetxe bat. Ateneo libertarioen eredua hartu zuen guneak hasieratik. Izarbeltz ez zuen nahi eremu geografiko batera bakarrik ailegatu, esan bakarrik Iralauzoko Ateneo libertarioaz, baizik eta Bilbon nahi zuen eredu eta ideia anarkistak zabaldu. Orduan horregatik esan gaztetxea izan, gero ere hori Ateneo libertarioen eredua hartu nahi genuen, formakuntzak oso garrantzitsuak ziren, liburutegia ere garrantzi handia zuen, eta gainera han militatzen zuen jende asko nahiko heldua zen, orduan ezin zen gaztetxe ditu. Espazio okupatu gehienak bezala, Izarbeltz antolatzen zen asanblada motor batekin, espazioa gestionatzen zuen batekin, eta gero ere handik kanpo ateratzen zen politika antolatzen zuen talde horrekin. Orduan ezen erabaki zentralizatu batetik ataratzen, baizik eta jendearen parte hartzeari esker ideiak ateratzen ziren. Musikalki punk eta hardcore giroak ziren nagusi Ateneoan. Mundu mailako punk eszena baten barnean zegoen gunea, eta ugariak ziren atzerritik biran zetozen taldeak. Garrantzitsuena esan ze musika mota, baizik eta nola egiten zen musika hori eta zein filosofia. Nahi genuena sustatu da, zuk zeuk egizu filosofia hori, non dana elkarbanatzen dan, distriak etortzen dira, liburuak elkarbanatzen dira, viniloak ere. Orduan egia da, badagoela zena moduko bat edo komunitate moduko bat, non punk edo hardcore esenan hortan bizi garen, eta honek asko lagundu zuen. Eta horrela, kontaktu asko egin dira, familia asko zabaldu egin da, eta gaur da eguna Bilboko taldea joan aldirela Grecia edo Poloniara jotera, hemen ezagutu ditugulako lagun pilo bat jotzen edo hitzaldietan edo hainbat gauzetan, ez? Zergaitik etorri nahi zuten taldeak ona, badakitelako Ateneoan beste harrera bat emango dutela sala bat baino hori da, ez? Eta dana daukala kriston kutsu politikoa, janari guztia deganoa, tratoa superona, biltegi bat, asko mimatzen zen jendea. Izarbeltz izan nahi zuen leku eroso bat etortzen zen jende guztiarentzako, porque egia da, punka nola gu sentitzen dugun da komunitate bat sortu eta komunitate horretan jende guztia zaintzen saiatu. Zan gehien bat jarrera modu bat, ez
ez punka musika estilo moduan ulertuta hori da. Izarbeltz Ateneoko gune garrantzitsu bat bertako entsegu lokala zen. 11 urteko ibilbidean 55 musika talde aritu ziren bertan ensaiatzen. Bai, gainera, ni gogatzen dut zelan hasieran eukizuten kriston borroka de lokala bai edo ez. Ez, porque igual bestela beti finkatuko da musika, baina okupatu zutenen artean danak zituazen punk taldeak egiten eta, bueno, pues esan zuten bai ala bai, lokala bai ala bai. Eta, bueno, pues lokal azkenean bilakatu da Izarbeltz barruko espaziorik, ginen mugitu den espazioa, ez? Eta hor bai nabaritu dela evoluzio bat, ez? Hasierako taldeak ziren pues, punk iberiko edo maz tupa-tupa eta gero bat batean sartu ziren jende berria eta jende berri horrek ekarri zuen estilo berriak eta bat batean dibita jotzen zen. Gero jende helduago bat, krusta ekarri zuten eta talde guztiak krusta egiten. Eta beti punk filosofia horrekin aurrera, ez? Eta hor liburuak badauka, abia puntua edo ardatza musika taldeak, hor ikusten da asambleatik sartu ziren ere jende berria taldeak egiten ari ziren, eta orduan estilo berriak ekartzen zuten, eta orduan hor ikusten da ibilbide bat paraleloa. Horregatik hartu dugu musika taldeak ardatzen moduan liburua edo Ateneoaren historiak kontatzeko. Saiatu gara ez bakarrik diskatera zutenak edo danak aipatu ditugu eta justo komentatzen lehen, inkluso jarri dugu azken aurreko kapitulo bat talde madarikatuen kapituloak, ez? Eta adibidez hau, Grupos Malditos deitzen dena, hemen sartu ditugu kontzertu bat bera ere eman zutenak, ez? Baina hor egon ziren, saiatu ziren eta hemen ere euren lekua izan dute. Aforo txikiko gunea zen Izarbeltz. Zuzeneko emanaldiak asteko edozein egunetan antolatzen ziren. Horietako asko atzerritik etorritako taldeekin. Egon dira kontzertuak 10 pertsonekin, edo inkluso, 10 pertsonekin, taldekoak kontata. Egon dira, igual martitzen batean, ez da inor etorri, baina gero egon dira ere kontzertuak jendeak kanpoan geratu dana, ez? Ez dakit zenbat, igual 100 pertsona sartu ziren, 80 bat pertsona sartzen ziren barruan. Sortzen zen ambientean zen kristona ere, ez? Zan oso txikia, itxia... Askoz ere gainean, Bai, baina hemen... Eta jendea hemen. Eta gero usaina, horrelakoa zan ere. Eta gainera hori, norbaitek pentsatzen badu 60 bat pertsona ez dela nahiko, ikusten da ere hori nola zatitzen da esenakin, ez? Uste dut leku hori dela gure lekua, ez aforoarengatik, baizik eta leku okupatu bat izan zelako, leku politizatu bat, horrek egiten du esenak eta ez aforoa. Gero ere egia da, astean zehar egiten genituela gauza asko, eta azkenean jendea ez da etortzen hainbeste astean zehar, baina eske eduki dugu astean zehar Rusia, Polonia, Mexikoko, Kolonbiako taldeak Izarbeltzen, eta ambientea berdina izan zen, 30, 20 edo 50 pertsonekin. A tope, ez? Topera. 2000ko hamarkadaren hasieran nahiko txikia zen, eta gauza hauei esker, ez bakarrik Izarbeltz, baizik eta Zarautzeko gaztetxeari esker ere, hau asko handitu da, eta igertzen da nola orain taldeak Euskal Herrira etortzen diren, nola zein motatako esenakoak ere, ez, porque badaude hemen sala pilo bat, baina badaude ere mundutik etortzen diren asako talde nahi dutena jo, Gaztetxe edo Ateneo edo horrelakoetan. Eta gero kanpoko taldei flipatzen zuten danok, ez, espazioa ikusita sartzen ziren eta leku zabala zen, kontzertua ziren lurrean, aldez aurrez, eta orduan hor bizitzen ziren magia hori oso auzokoa zen.
Liburuaren hitzaurrea MCD taldeko Nikok idatzia da. Bilboko punk mugimendua ulertzeko ezinbesteko kidea da Niko. Punka eta mugimendu alternatiboa barnetik bizi izan duen horietako bat. Bai, berak ere ikusten zuen, guk, orain dela 40 urte geneukagun amets hori, ume mokoso batzuk, gure plaka pitilloetan eta gure aurpegi aknez beteriko gazte batzuk, eta Niko guzti hori zela bizi zuen gaztetasunean, da gero ikusi zuen, zelan, eurek futbolera jolatzen zuten kale kutre horretan, batean, guztutako lantegi batetik ateratzen da Izarbeltz. Eta berriro ere, punk estena bortitz batekin, eta ilusio hori berriro ikusi zuen. Eta orduan esan nian, Niko, animatuko zinateke idaztera eta lotxarekin eta joan nise idatziko du, nezeke, justo hau esan dudana, hori esan zidenti, hau. Liburuak musika CD bat dakar gehigarri gisara. Izarbeltzen ensaiatu zuten 24 taldeen kantuak entzun daitezke bertan. Horietako asko inoiz argitaratu gabeak. Bai, gainera hor justo kronologikoki, eta orduan bai ikusten da evoluzio bat. Ez jotzen baizik eta estiloaren aldetik, ez? Eta hor bai ikusten da. Eta gainera oso guapo da, porque hasierako taldeak grabatu zutelako han. Han bertan ensaiatu eta han bertan grabatu tipo bakarra, zeukela 4 pistako maitxo txiki bat, eta horrekin grabatu genuen ezak izan bat talde. Eta hor, leku berdinean, mikro berdinekin, bateria berdinarekin eta ampli berdinarekin. Baina bakoitza bere sarma. Liburua Andoni Fernandez Azkaraik idazleak idatzi du, baina era kolektiboan finantziatu da, Bilboko eragile eta kolektiboen bitartez. Liburutik ateratzen diren etekin guztiak DBT banatzailera bideratuko dira, bestelako ekimenak martxan jartzeko. Gauza da, liburu hau dagoela eginda oso auzoko liburu bat da, ez? Eta maketazioa ere auzoko tipa bat egin du, eta mimo asko eman diogu liburuaren maketazioari, eta horregatik dago hain txukun, ez? Baina, claro, baita ere, gure imprentarako erabaki dugu ere Dordoka imprenta autogestionatu bat, bilatzea hemen Bilbon, gure lagunak direnak, orduan, imprenta autogestionatu batean egin da. Gero, liburua ere daukalako CD bat eta markapaginas eta testura berezi bat, pentsatu genuen okupazioaren inguruko beste kolektibo batzuei ere atea jo eta okupazioa bultzatzeko beste modu bat zela hau. Orduan ez dute inork arazorik jarri eta esan etorri diru hau eta ez itxuli. Horrela elkarlanean atera aldira liburu hauek. Guk ez dugu dirua jasotzen hau egiteagaitik eta ateratzen den diru guztia DT-erakora, DT banaketak kudeatuko du, halako beste liburu batzuk, edo idazle txikiei ere, bultzakada hori emateko. Bai, hori garrantzitsua da espazio hauetatik, Ateneo Libertarioa, gaztetxeak eta bar, hemetik ere sortzen direla musika zaratago eta oso garrantzitsuak diren, inkluso garrantzitsuagoak diren horrelako proiektuak, Adibidez DDT, Bilboko gaztetxean sortu egin zen, Konbantxe konpartza, Bilboko gaztetxeak batzen dituen konpartza da. Gero, Bilbo Veganez da antiespezista den distribuidora bat, ere Izarbeltzen sortu zen, eta horrelako espazioetan ez da bakarrik musika sortzen edo horrelako gauzak kudeatzen. Adibidez ere dago Ana Campbell, hemen justo ondoan okupatu zen leku bat gentrifikazioaren kontra borrokatzeko, ez? Eta lortu zuten diru guztia eman dute libururako. Hamazazpi urtean desalojatu zen Izarbeltz, baino gunearen itxierak ez zuen suposatu eredu baten amaiera. Izarbeltzen garatu ziren egitasmo asko bizirik diraute beste zenbait esparruetan.
Desalojoa, desalojo arriskuan zegoenean, justo estatu mailan zeuden makrooperazio batzuk, Pandora, IFE, horrelakoak, bai. Eta orduan ja, Izarbeltzen ikusi zen zelan, ostras, jauzi dira Burgos, jauzi dira noseki, jauzi dira asko eta hurrengoak izan gara guk. Eta justo denboraldi horretan, Bilboko polizia kriston jasarpen eta... mehatxua, jarraipenak... Izarbeltzeko jendea jarraipen bortitzak izan zituzten. Bai, gero ere jabea deitzen zuten, normalean, esateko horrela ezin zala egon leku hori, ilegala izango zala, gero mehatatzen zuten, azkenean berak jasan beharko zituela gastu guztiak. Eta horrek ere moteldu zituen jabearekin geneuzkan erlazioak, ez? Eroski sartu zuen presioa, udaletxea sartu zuen presioa, eta azkenean indarre handi hori aurre egiteko oso zera da. Bai. Bai, desalojoa izan alda, hitza ez da polita, baina ilegala izan zala, ez? Izan alda, porque ez zuten inolako prozesurik hasi, oso era sakarrean egin zuten, eta ikusi egin da nola udaletxeak, polizia municipalari eta ertzaintzari esker, nola prozesu hori arindu egin zuten. Liburuak Izarbeltz bezalako guneen garrantzia azaltzen du. Gure musika estenan ezinbestekoak diren guneak aldarrikatuz. Okupazioaren kontrako ofentsiba bizian gauden honetan, mundua ulertzeko beste modu batzuk badirela nabarmenduz. Guk ere ikusten dugu leku bat uzten denean, gero zer geratzen da gure memorian, eta uste genuen han bizitako gauz polit guzti horiek formato fisiko bat izan behar zutela, ez? Datozen belaunaldiak eukitzeko euren eskuartean eta liburu hau izan dezala beste ostika bat emateko eta beste Izarbeltz bat okupatzeko. Eta baita ere punkari buruz hitz egin nahi genuen, hemen beti hitz egin da 80. hamarkadako lau talde horiek, ez? Eta behin da berriz, liburuak ikusten ditugu eta baina beti lau horiek. Eta esan genuen, gure belaunaldia ere kontatu beharra daukagu, ez? Eta nork, hoberena gu geuk. Bai, borrokatu dugun zeo zer da, ez? Azkenean gure espazioa izan dako leku bat da, eta horrela ere hasi egin gara. Ikusi dugu ere medioetan okupazioaren kontrako zer nolako, okupazioa zer nolako jasarpena izan duen medioetan, orain autokatzen da, eta kriminalizatu dute okupazio mugimendu osoa, ez? Eta leku bat okupatzeak beti ekartzen ditu gauza onak. Izan aldu iskanbiaren bat auzokideekin, baina beste auzokide bat izan alduzun iskanbia berdina. Gauza da itxegitea eta auzoan parte hartzea eta auzoa garatzea, ez? Baina leku okupa batetik beti atertzen dira gauza positiboak. Eta horren eredua da nola orain Izarbeltz leku huts bat dan, kukutza bezala, espazio huts bat dan, ez dago ezer, espekulazio bati itxaroten dagona, ez? PNV style, no?